Euskararen erabilera kirolean bultzatu guran, ikastaro bi eskainiko ditu Koikili Lertxundi Atletikeko jokalariak berri zen. Ander Iturraspe taldekidea bidelagun izango du Euskaratek ikastaroan. Koikiliren berbatan, idazkuntza, ulermena, deskribapena eta irakurmena landuko dituzte lehen hezkuntzako bigarren zikloko gaztetxoekin. DBH-koekin berriz, deskribapen hori teknologia berriak erabiliz aurkeztuko dute. Guztira, 5 saio antolatu dituzte urtarrilaren 18, 22, 25, 27 eta 29 arratsaldeko 7etan eskolaz kanpoko orduetan. Udaletxean izena eman daiteke urtarrilaren 14 arte. Atletikeko jokalarien parte hartzea umeak motibatzeko modu bat dela azaldu du Koikilik berri zen egindako aurkezpenean. Beste herri batzuetan egindako antzeko ekimenek harrera ona izan dute. Nahiko berritzailea eta nahiko satisfaktorioa, bai eskoletan umeak ikustea super motibatuta, normalean egiten duten ariketa bat egiteko, azken batean egin behar dutena da deskribapen bat, kasu honetan pertsonai ezagun baten inguruan, baina ikustea pixkate irrikitan eta deskribapen hori irakurtzeko eta daukaten urduritasuna eta sortzen den giroa oso polita da, ez? Berrizko futbol taldeagaz Euskal Coaching ikastaroa martxan jarriko dute otsailean eta martxoan entrenamenduetan eta taldekideen artean euskararen erabilera bultzatzeko. Gauza polita da ikustea ezagutza badagoela eta zoritxarrez ohiturarik ez dago, beraz hor eragin behar dugu eta hori asko da, ez? Ezagutzarik ez balego oraindik gatzagoa izango zen futbol eta kirol munduko talde horiek euskalduntzea. Eta kasu horretan ere oso kontent gaude, ikusten dugu umeek jasotzen dutela saio horiek oso ondo, ez diegula derrigortzen euskaraz egiten eta hori importantea da. Eta batez ere egiten dutela euskara eurentzako jolastekoa den kirol batean eta ondo pasatzekoa den kirol batean eta ez eskolan, ez? Orduan, zentzu horretan importantea da eta entrenatzaileen kasuan berdina, ez? Eurek badaukate gaitasuna, ohitura ez, eta gu pixkat gaude horretan, ez? Laguntzen ohitura hori har dezaten. Ander Iturraspe futbol jokalari abadinarrak gaztetxoekin antzeko ikastaroetan parte hartu du bere herrian Abadiñon. Esperientzi oso polita dela uste dut. Ze komentatu danez lehen, niukito bai aukera eurekin lan egiteko, egon nintzen matienan eskolan, eta hori, ni bin nintzen umetxuk galdera batzuk egiten, eta nik galderei erantzun, eta gero inzabien deskribapen bat nire pertsonari buruz, fizikoki, pertsonalki eta nire karrerari buruz, eta hori zen zen, eta gero horregaz nik bueltan argazki batzuk emon neutxe ziren eta umetxoek oso pozik egon ziren. Berri zen ere jardungo du Iturraspek gaztetxoekin eta futbol taldeagaz. Hemen antzeko oso zerreitie da helburua, dekogu pentsatuta hori, niri komentabaztan koik ostiralan, eta hemen nengo bardina, baina purtsu bat gehiago. Nengo hori eta aparte gero entrenamentuak eta horan euskara kirolarloan edo sartzeko oso zerrengo dugu, entrenatzailea gazta holan bebai, eta helburua da hori, euskara sartzea ahalik eta gehien kirole munduan. Berrizko euskara zinegotzi Carmen Amezuak azaldu duenez, berri zen euskararen erabileraren inguruan egindako azterketaren arabera, orokorrean euskararen erabilera 27%koa da. Kirolean berriz 5%koa. Egoera hori kontuan hartuta ikastaro hauek interesgarriak iruditu zaizkiola udalari gaineratu du. Izena emateko epea zabalik dago.